Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Proiektu handi edota politenak ezintasun eta behar batzuetatik hasi ohi direlakoan nago. Hala sortu zen behintzat Ainara Abasolo Etxabek Irrika gluten free obradore eta denda. Glutenik gabeko eta batzuetan azukrerik gabeko gozoak egitea beharrezkoa zuela ikusi zuenean, esperientzia pertsonal baten ondorioz. Lasai ez begia, nora doazeni helburuta metxigalaria. Askorentzat debeku diren bizitzako gozamenak guztion esku jartzeko asmoz hasi zela dio Ainarak. Txikitik handira egin du lan eta gaur egun eskaerak egiteaz gain, denda ezberdinetan irrikako produktuak erosteko aukera dago. Gipuzkoan zehar banatutako dendetan, baita Gipuzkoatik kanpo ere. Baina gehiago luzatu gabe ezagutu dezagun Irrika gluten free eta bere sortzailea den Ainara Abasolo Etxabe. Egunon, Ainara? Egunon, kaixo. Ditugu guk bigarren kafean bi galdera ofizial edo deitzen dizkiogunak. Egite ditugu bi galdera horiek eta horietako bat erantzutea proposatzen dizuegu. Lehenengo galdera da nola irudikatzen duzun zure hileta. Eta bigarren galdera da, momentu batean etorreko balitzaizuke zine zuzendari bat, eta esango balizu. Zure bizitzaren pelikula bat egin dut, baina zati bat bakarrekan hautatu beharko zenukela, ezin dula zure bizitza osoarena izan, zer zati aukeratuko zenuken? Nioik adibidez, igual irrika sortu nauen, egunetik, porque azkenean gauza proiektu polit bada, laguntzen ari naiz pertsona askoi, eta gauza polita da. Bale, perfecto. Baina pixkat hortikan hasita, hasiko garala irrika eta zu ezagutzen. Lehenengo eta behin galdetu nahi dizunez, esan dut sarrera horretan ezintasun batetik edo sortutako proiektuak askotan handi izaten direla edo beharrezkoa izaten direla, ze pixkat irrika hortik sortu zen, ez? Hori da. Nire eta nire semeari diagnostikatu zigutenean zeliakoak ginela, arrez gero irrika proiektua sortu zen. Nakan amarekin eta jatetxe bat, eta jatetxean ere produktu makrobiotikoa, etxeko platerrak eta hasi ginen ematen, eta baita zeliako entzat ere. Eta gero ama jubilatu zanean nik irrika proiektua montatu neban. Jatetxean bertan, obradore bihurtuz. Aipatuko dugu, ez dugulako esan nun gauden, Arrasateko Bedoña auzoan gaude, ezta? Baserri batean daukazu eginda obradorea. Nola izan ziren lehen pausu horiek, hasieran etxeko sukaldetik sortuta izan zen, nola hasi ziren? Lehenengo gauza inebana zen, laba txiki bat erosi, jatetxean bertan, eta laba txiki hortan lehenengoko nire irrikak iten itxun, eta bezeroi eskaintzen hasi nintzen, gluten gabeko produktuak jatetxean bertan. Eta gero ama jubilatu zanean, irrika proiektua sortu neban, eta pixkat lehengo jatetxeko sukalde hori obradore bihurtu neban. Eta hasiera horietan esan duzu jendeari probatzen ematen hasi zinela, suposatu dut horre ere hasiko zinela erreakzioak jasotzen, hau beharrezkoa zela, edo egongo zen jendea ez, agian postreak jateari utzi zion kanpora zijoanean, nolakoak ziren lehen erreakzioa? Betidanik eukindoten harrera oso ona izan da, ez? Orduan, azkenean bizitza guztia egon naiz lapiko artean. Amona sukaldaria zen, ama ere sukaldaria, eta gero ni sukaldari, ez? Jatetxean nik eraman behar neban, baina beste buelta bat eman notzan eta esan notzan behitu. Nik nahi dutin gauza bat laguntzeko pertsona zeliaka den pertsona guztiei, eta hasi nintzen goxoak egiten eta ugiak egiten. Horra nahi nuen pixka bat, aipatzen ari gara irrikak postreak edo gozoak egiten dituela, ogiak ere egiten dituzten dira, gutxi gara bera irrikak dituen produktuak hola pixka bat gainetik aipatzeko, gero sartuko gara bakoitzaren osagaiak eta pixkat aztertzen.
Zer da eskaintzen duena irrikak? Bueno, eskaintzen dauena irrika da ogi eta goxo osasuntsuak, ez? Ogiak adibidez dauke 12 orduko baino gehiago fermentazioa, orduan digestio aldetik ere askoz osasuntsuago dira, eta gero goxoak egiten dutenak dira barazki eta frutakin. Bai ematen dut aukera veganoak, azukre gabe, mesne gabe, arrautza gabe, azkenean pertsona guztiak aukera osasuntsu bat aukin deixen jateko. Eta aipatu duzu, barazki eta fruituetatik ateratzen dela gozoen gehiengoa, horretarako baratzetik tiratzen duzu asko, ezta? Badaukazu hemen baratza. Bai, baratza dakau, eta bueno, igual falta egiten doztenien barazkiren bateko hola, bueno, daukat proveedore bat ekologikoa dana, porque produktu guztia dira kilometro zero eta ekologikoak, eta, bueno, bai euren gana bideratzen naiz produktuak erosteko. Eta galdetu nahi dizunea, lehenagotik ja baratzean aritzen zinen, edo izan den pixka bat ikasketa prozesu bat horrekin batera, edo? Ez, betidanik aukin dugu basarrian baratza, eta etxean ere baratza dakau, gehien bat, umeai ere inkulkatzeko pixkat ez, kultura hori, baratzeko kultura hori, eta bueno, ez da dian galdu. Eta hasi zinenean prozesu honekin, ez, pixkat baratzetik lanean, obradorea martxan jartzen, nola izan ziren hurrengo pausuak, ze aipatu dut dendetara zabalduta zaudela, baina suposatzen dut hasieran ez zela agian hain erresa izango jendearen gana iristea, edo? Bai, lehengotan hasi nintzen hemen Debagoienan, Barrasate, Eskoriatza, Bergara, ez dakizu, pixkate hori salmenta puntuetara bideratzen. Eta, bueno, gero poliki hasi jaten jendea deika, Ainara, zurekin lan nahi dugu eta posible dago zuen produktuak bideratzea. Eta, bueno, poliki, hasi nintzen hori denda bat hemen, beste bat hemen, eta, bueno, momentu honetan, hori Gipuzkoa mailan, Bizkaia, Araba, eta hori, peninsula guztira. Claro, zuek dendetan saltzeaz gain, webgune bidez ere eskaerak jasotzen dituzu ez. Duela ez hainbeste penintsulara hasi zinen? Hori da, oindala gutxi hasi gara peninsula guztian banatzen, eta super pozik. Bai, jendeak asko eskatzen du? Bai. Eta hori pertsona askok esaten dozte honen beharra zegoela, eta bueno, behintzat hori, aukera osasungarri bat eta kalitatezko produktu bat eskaintzea, lan gogorra da, baina bero onurak ere badauka. Eta denda eta, bueno, dendez gain, batez ere dendez gain, eta webgune bidezko salmentaz gain, azokak ere izan dira zure puntu nagusia, ez? Bai, oin adibidez, zentratu nazen azoka izaten da, hori, 2. zapatuetan arrasaten hemen arrasateko Zebero Altubeko azokan, eta, bueno, gero badaude hor, beste azoka batzu, Diba Gernikako azoka, eta, bueno, San Blas azoka badinon ere bai, eta, bueno, joaten naizenak ere bai. Eta handitzen joan zean honetan, ikusi dugu ere, ikusi dezakegu, zure saretan asko zabaltzen duzula pixka bat informazio guztia, edo ze eskaintzen duzun, tartak ere egiten dituzu. Eskaera bidez, ze eskaera mota jasotzen dituzu normalean? Bale, normalean gehien saltzen dana dira irrika, gaietak eta ogiak. Hori da... Oinarrizkoa eta gehien asaltzen. Bai, eta gehien saltzen dana. Baina gero adibidez, asteburu honetan, Murtziara bialtzen dut boda baterako goxoak. Osak, bai. Handitu da nahiko beraz, eskakizunak bai. Eta jatetxe eta hoteletarako ere hasi zara, edo haiekin elkarlanean ere batzuekin hasi zara lanean, ezta? Bai, poliki, hor Etxebarrin badaukat jatetxe bat ere bai, Donostian ere bai, eta hori, sare sozialetan dago informazio guztia, eta bestela web horrian ere bai, nahi dauenak pixka salseatu, begiratzeko. Eta, aipatu dugu, dituzula irrikak, madalenak, denetarik eskaintzen duzula, eta fruta eta barazkietatik horiek direla oinarria. Ze izaten dira normalean edo zerrekin eginda egoten dira? Barazki eta frutak erabiltzen ditu platanoa, sagarra, limoia, naranja, gero boniatoa, kalabasa, asenarioa, kalabazinarekin ere egin ditu postreak ere bai, eta bai, azkenean barazki guztiak dauke bere goxotasun hori. Aipatu duzu ez, zure eta semearen zeliakia batetik ateratako proiektua izan zela hau, semeak nola jaso zuen hasieran, bintzat bere lagunek jaten zuten antzekoa janalizatea?
semeak pozik. Azkenean, bere gaieta, gehien gustatzen jakon gaietak ez, printze hoian ipini notzan nik bere gaieta gogokoenai, eta bere aukera hori aukitzea berak ere bai, azkenean eskertzen da. Bai, zaibatu duzu ez, jendearentzat bazen beharrezkoa zerbait, azukre gabe ere egitea askorentzat beharrezkoa zerbait. Bai. Pixkat bukatze aldera bai, erosteko eskaerak egiteko momentuan, zer eskatu daiteke, nola eskatu behar den galdetu nahiko nizuke, pixkat entzulek jakin dezaten nola izaten den bide hau edo... Bai, web horrian sartzen zara eta hor daukazu plataforma. Eta plataforman jartzen da bai euskaraz eta bai erderaz, eta hori egin eskaeria. Eta eskarian sartzen zara eta hor daukazu karta guztia, zer dagoen eta osagai guztiekin. Eta joatzen zara karrora gehitzen eta ordaindu eta listo. Egiten dutena da, asteazkenetan jasotzen dira produktu guztiak etxeetan, baina irailetik aurrera ostegunetan jasoko dira produktu guztiak etxeetan, bai salmenta puntuetan. Eta bai ere azpimarratu nahiko nukena, eta egia da zure webgunean sartzen zean momentuan, edo sareetan ikusten zaitugun momentuan, lehenik eta behin euskara dela oinarria. Euskaraz bizitzara eta ala atera zaituzta. Bai, hori da. Bai, azkenean irrika gainera erderaz da deseo. Eta irribarre bat ataratzea pertsone guztiei, ez? Nahi dauena jan gluten gabe, era osasungarri baten, pixkat eta irribarre hori niri semeagatik irten zen. Pixkat ja azken galdera moduan edo Ainara egin nahiko nizuke, suposatzen dut jende askok esango zizula. Ez gozoak azukrea behar du edo gozoak irin on bat behar du glutenarekin eta suposatzen dut jende askoren iritziak aldatuko zenituela inguruan. Bai, baina ez da jentea, nik uste dut suertia daukatela, porque ez dut jaso lan mezu txarrik sekula, beti izan dira mezu posgarriak, eta jentean igual etortzen danean azoketara eta horan, beti zorionak ematen, eta zelako aukera polita sortu duten pertsone guztientzat, porque azkenean hau pertsona guztientzat da. Eta posik, posik, oso... Unkigarri izan daiteketan, ez? Bai. Suposatzen jende askorentzat bai izango zela pozgarria janal izatea inguruan ikusten diren gozoak eta bar, galdetu nahiko nizuke ea zein diren zuretzat hurrengo pausuak edo ja eman duzu pausua penintxulan zabaltzera, nola ikusten duzu irrikaren hurrengo pausua? Nik uste dut dagon bezala jarraitzea irrika eta gero poliki-poliki, igual jenteak pertsonak eskatu duzte, igual kurtsoak ematea, eta aukera bat izan daiteke ez da? Hori da. Adi egongo gara Ainara, zeagian entzule askok nahiko dute parte hartu kurtso horietan, eta zela jarraitu ez bidea ondo egiten eta bidea honetatik. Eskerrik asko. Beste egun bat, denak ez da egin beharko luke itxaroten geroa ez da iritsiko.